Nesse mi sa canale vai. Tu ya. Semuanya ke mana maceli? Final la jugada la dice ya. El asunto. Chaldeón. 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 Di kamar tadi. Di kamar. Itu. Kalau kena itu ambil. No. Laiko ongi. El soso baina ongi. Tainaua. A ver, martxakatzen da. Ni kamara honeago edo nola nahi. A ver, emititza egun. Osea, emititza egun. Primera, interneteko kablea faltaba. Subíamos faltando eso. Wifi tiene jartzen nahi naiz, pero... Nolakoa da? Da USB bat, eta gero... Bueno, ya sabéis, es la balance de la temporada. Sorpresa, pero esperado. Esperado. Balance de la temporada. A ver, de la temporada. Dos palabras. Bueno, Dos palabras. lehenengo vuelta Pudo ser, pero... gainetik, eta jo egoera gure etorriak. Bigarren buelta nolako izan. Pudo ser, pero no fue. Seguro que... Balance de la temporada, para mí, soberbio. Teniendo en cuenta que al principio no teníais casi jugadores para los dos, han sacado petróleo. No sé quién, pero han sacado petróleo de acá y ahí. Porque claro, esto es el tapón, hay que ir a jugar ahí. Para mí, petróleo han sacado. Un mérito de basta. Lo que sí también me ha llegado que están los jugadores reventados. Y no estos. Que físicamente están... que hay mucha tralla, tío. Y empieza a haber mucha... Aquí hay pileres y poco kilo. O sea, al final, para mí, muy bien. Más de lo que... muy bien. Bueno. ¿Qué más le vas a pedir? No. ¿Qué quiere la gente? ¿Que estén para subir? Bueno, que no perdamos 9 partidos seguidos uno tras de otro. ¿Y cuántos lesiones has tenido? Bueno, también ha habido partidos que hemos perdido por 2, 3. Ya. ¿Eh? Hemos ganado a todos, menos a estos. Porque a San Cuba se la ha ganado un poco también. Estos cuando tienen medicamentos franceses que están haciendo fisioterapia en Zaragoza, que pasan por el túnel. Ahí la se perdió. Yo dije que ha ganado a todos los equipos. Se ha ganado. Muy bien, lo que pasa es que... ¿Al Durevay? Ya acabamos de jugar esta categoría, se tiene conectado gestión de ira tú. Está rápido. Baina, egon godek ikasteko... Canal. Canal, pues estás en... Bai, canal txapusak. De WhatsApp taldean. Bai, txapusak. Mentzio, bai. Zean, Hernani... Eko. Ez. Cuidatzea. Hernani... Mira, kasu beste. Sabe, te lo sé, no. Eta komentau da, Hernani... WhatsApp... Es que no llega todo, hostia puta. Hola, hostia, de bai. ¿Qué vas a hacer? Con lo que se ve. Bai. ¿Qué viene a ser suplente? No, es titular en todo. ¿Emilio? Titular en todo.
batean hilio. Bai, baina oso fuerte ez, Hau, papaia zuria da, ez? Bai, nire Juren Can de 21 esta temporada 22 está aquí su padre, ¿Sabes dónde? De su padre. Bueno, yo. De su madre. A ver. Comunicaciones. Ayer pasa. No que soy ni que WhatsApp. 6 o 6. Sei bosei, Tibi, sei lau. koldo aldun zinemen nakat. Ahora. Grabatu badakanik. Uste duzu izan ditu da. Aspalditik ezautzea eta... Pero nik uste, oso amagetik igual, Eta gatzo. Albira trimeran. Ala ere, zilean bilatzen zen Han eskerretan dagoen pankartora papelera eskerrian dagoena Iradi nauzte. Iradira bia. Biak iradira eta segatzen dikar. Indaga eta orea, eskerrik asko, iradi. Bai, baina eskerrian dagoena, papelera eskerrian dagoena. Arratsaldeon, landare toki errugbi zelaitik, biztan da, Hernanitik. Azken jardunaldia, egun berezia dugu gaur. Espainiako Elite Ligako azken jardunaldia jokatuko da hemen landare toki errugbi zelaian. 18. jardunaldiko norgehiagoka. Eta aurrez aurre, hor, dakusa zuen bezala, bi taldeak berdeguneratu dira jada. Alde batetik, kanpoko taldea, Zaragozakoa Fenix, Zaragozako taldea, eta bertakoa Hernani Club Rugby elkartea. Biak zaleratu dira, eta gaur esan dugu egun berezia dugu gauza askogatik, baina ez dezagun gehiegi hitz egin, orain ikuslei begira jarriko dira jokalariak, hain zuzen ere, bi gauzatxo, bi gauzaren gatik. Bat, azken partidoa jokatuko duelako, amaitutzat emango du, errugbi bizitza, behintzat maila altuan, bainat iradik. Eta hor dakusazue, zelaian, lore sorta jasota,
Beñat Iradi, eta bestetik berari helduta beltzez Xabi Larraza. Xabi Larrazak egoera ez honean delako, egoera latza bizitzen bizitzen ari da Xabi Larraza, taldeko jokalari hoia, entrenatzaile hoia, langile hoia, laguntzaile hoia, eta kamiseta eskaini dio Beñat Iradik, omenaldia omen eginez, animoak emateko, bizi duen garai ez xamur honetan. Gaixotasun larria du eta animoak emateko omenaldia jaso du orain Armailera datorren Xabi Larraza. Eta bestetik lehen esan dugun bezala, Beñat Iradik gaur jokatuko du besterik ez bada behintzat, azken partida Hernanirekin. Ederki. Epaileak Laster emango dio hasiera norgehiagokari. Daniel Sarrionek, hori da gaurko epaileak, baloiaren zai daude eta esan behar dizuegu azken jardunaldi honetan, gero aipatuko dugu sailkapena, baina Hernanik berez ez dauka gauza handirik jokoan sailkapenari dagokionez. Baina azken partidan etxean irabazteak bere garrantzia dauka, dudarik ez da. Epaileak aginduak ematen eta oraintxe bertan hasi da norgehiagoka. Bestetik, aipa dezagun, esan dugu norgehiagoka berezia dugula, gauza askogatik, baina gaur markagailu berria, markagailu elektroniko berria estreinatu da Landare Toki Rugby zelaian. Gaur garbi ikusiko duzue, markagailua oso ikusgarri dagoela eta ongi ikusiko dugula, baina bitartean aukera handia zeukan Hernanik partiduko lehenen seio egiteko, harrapatu gaitola pixka bate ez ustean, eta markagailuaren gainean ikusiko duzue zeinek lagundu den markagailu berri hori ordaintzen edo behintzat Hernani bidaiak. Gero badakizue behin baino gehietan aipatuko ditugula Hernanik urtean zehar eta aurrerantzen ere izango dituenak, urtean zehar izan dituen laguntzailea, baina orain ikusten zagon ze jokaldi arriskutsua du Hernanik, Hernanik berak jarriko duelako Uztartze bilduan baloia Fenixen ensegulerrotik 5 metro dara Uztartze bildua, baloia eskuetan duela Aieko Miner, pasabidetxoa sartuko du eta garbi irazi eta ezkerretara zabaldu du Anarzelosegi tartea egin zen, baina defensa gaur zorrotza egingo du Fenix, Zaragozako Fenix, esango dizugu zergatik, baina jarraitzeko kontaketarekin. Hagen aurrez aurre, ensegulerrotik 5 metrora, bat untzuek jaso baloia, talka egin, Uztartze irekia erakin, orain Uztartze irekia Beñat Iradik, eskuinera zabaldu du Hernanik eta ensegulerroan ailegatu da ensegua. Lehen ensegua. Hiru minutuetan aurreratu da markagailuan, lehen ensegua eginda eskuin hegaletik bikain tartekatuta. Orain Anarzelosegi aukera izango du. Gaur joko zabaltzailea
oso aldamene dauka, Urumea ibaiaren aldean, albuko marran ia, ez du erresa izango, ez da llegatu ere egin, beraz, 5-8 Hernani markagailuan aurretik. Lehenik esango du gaurko jardunaldian, ze partida diren, gaur 3 jokatuko dira eta beste bihar. Gaur jokoan dena, esan dugun bezala, Hernani Phoenix, eta ordu berean hastekoa zen Pozuelo Madrigo taldea eta Valentziako Lesabellez. Eta bihar arratsaldean Belenosek eta Cisnerosek jokatuko dute 5:30. Biharrez gaur Belenos eta Cisnerosek gaur jokatuko dute 5:30 eta bihar berriz San Cugat eta Gernika bihar 12:00 eta Valentzia Las Rozas bihar 12:30. Madrigo Las Rozas. Esan dezagun, sailkapena horrela dugula kontuan hartzeko gauzak daudelako. Badakizue, elite ligatik Espainiako gizonezkoen maila nagusiera igotzeko bigarren fase jokatu dutela, orain elite mailako liga regular honetan sailkatzen diren 4 taldeek. Eta honela ese dugu sailkapena. Gernika lehen postuan 56 puntu dituela, baina partida bat gutxea jokatuta alegia. Gaurko partidarekin eta bihar jokatuko duen partidarekin 17 izango ditu jokatuta, baina beste bat faltako litzaioke, eta bitxia da. Zer liga gaur berez amaitzekoa zen, eta lehen postuetan dagoen talde bat beste partida pendiente izatea, bitxia behintzat egiten zain. Orduan Gernika 56 puntu, 16 partida jokatu dituela, bigarren Madrilgo Pozuelo, 54 punturekin, 17 partida jokatu dituela, San Cugat, hirugarren, 54 punturekin, 17 partida jokatuta, eta laugarren Zaragozako Phoenix, 44 partida, 44 puntu, 17 partida jokatuta. Baina, Las Rozas, 5garren da, 39 puntu dituela, eta 17 partida jokatuta. Las Rozasek bihar jokatuko du, Valentziaren kontra, eta esan dugun bezala, Zaragozako Phoenixek gaur ez badu puntu bakar bat ere lortzen, eta bihar Las Rozasek 5 puntu lortuko balime ditu, alegia partida irabazi eta gehigarrizko puntu bat, Zaragozako Phoenix harrapatu luke sailkapenean, eta gero ia aberajeak ez dut kontuan hartu, baina badu Zaragozako Phoenixek gaurko Hernaniren kontrako taldeak aukera txiki bat, 4. postuaz jabetu eta final erdiak edo final aurrera jokatzeko gero titularen bila. Esan dut, ja Gernika, Pozuelo eta San Cugat sailkatuta daudela jokatu aurretik, final erdia jokatzeko, final aurrera jokatzeko, beraz, Phoenix Zaragoza eta Las Rozas egongo lirateke hor zerbaiten zain. 6garren Valentzia, 36 punturekin, 7garren Hernani, 35 punturekin, 8garren Lesabellez, 35 punturekin, 9garren Belenos, 28 punturekin, eta Cisneros, azkena 10garren postuan, 14 punturekin. Ikus dezagun, Phoenix Zaragozako Phoenixek aukera duelako zigor kolpeen bidez agetarako jartik da egin, eta lehenengo 3 puntua lortzeko, eta hori da. Bueno, beraz, 17 minutu bete dira partida izenetik. Aurretik da oraindik Hernani, 5-3.
Eaba. Goitikako baloia jasotzeko asmotan zen Aieko Miner, baina azkenan Zaragozakoak nagusitu dira, eta Zalaiardiraino iritsi ondoren, Zangoz erasora, eta albora bidali du baloi hori, alegia Hernaniren entsegulerrotik 15 metrora hor nonbait. Eta gainera, aukera egokia eraginez Fenixentzat. Behai dutelako aukera, alboko sake hori abian jartzeko. Zeina jokalari hilaratzean, motzean sakea eta Uzartze Laxoa usatu ostean, badoaz aitzinera aurrera Zaragozarrak, indarra handia dute aurrelarigoan, eta ensegularotik 2 metrora Fenix, aukera partean ensego egiteko eta baita egin ere. Partidako lehen ensegua Hernanik lehen segua egin du 3. minutuan, baina orain markagailuan ikusten bezala 9. minutuan lehen segua Fenixek 8, beraz 5 eta 8 momentuz Fenix aurretik. Aukera guztia baliatu nahi izango ditu Zaragoza taldeak, aukera txiki hori baliatu nahian sailkatzeko. Agetaratzeko aukera orain biztan da, ensegu transformaketa lortzeko. Eta baita lortu ere. Beraz, momentuz, zale bat edo beste etorri da Zaragozatik, taldea aupatzeko. Eta esan dizazuekegu gaur azken partida izaki eta omenaldi, jende desente urbildu dela, Landaretok errubi zelaira. Bai, armailean ez bete-betea, baina eta bestaldean Urume aldetik ere, zutika jarrita, 40 lagun Xabat. Zuek jarriko du alboko sakea jokoan, 5 jokalari hilaratuta zeudela. Primeran irabazi dute baloia gibelean, atzean Hernaniarrek, Uzartze Laxoa osatu, Xabatuntze baloiaren jabe, Aieko Miner agintzen, ongi dagoela, esaten du epaileak, jarraitzeko, ongi, eskuinera zabaldu, baina ez hasiera batean nahi bezain ongi, Anartzelosegi jabetu da baloiaz, laguntza eskatu du, laguntza badu, zela erdian, Aieko Minerrek baloia taldekidere jarri, Beñatira di horren, erdiko marran gainean diardute jokoan, eskuinera Urume aldera zabaldu dute baloia, Uzartze irekia, baina beti ere Hernanien zelaian. Miner baloiaren jabitik osmotan, baita erasoko goitikako baloia jarri ere, Zangoz, eta azkenean kontrola Hernaniren alde. Baloia Anartzelosegi jaso du, gaititu du zelai erdia. Ongi dagoela dirazten du epaileak jokoan, eta orain jokatzea dagoki Hernaniri erasoan. Baina baloia
hartzera zijonean, zigor kolpea dirazi du Daniel Sarrion epaileak. Ea zera egitzen duen epaileak, kapitaina eskatzen du. Zigor golpe beraz, Hernaniren alde, Anartzelosi baloia eskuetan duela. Ea Zaragozako jokalaria osatzen den. Beraz denbora geratu egingo da. Eta partida hasi zela 13 minutu bete direnean, markagailuak hori adierazten du. Hernanik 5, Zaragozako Fenixek 10. Hemen gaur prentsagunean aldaketak ere baitugu. Unai Iraolak eta Mekanik ezin zuten gaur, eta hemen ditugu Goikotxea eta Emilio eta Goikotxeak teknika lanean. Eguraldi errubien aritzeko aparta. Ez berorik, ez haize handirik, itzaltsu, itzalpean jokatu ari direte hori. Kirol askotan bezala errubien ere eskertzekoa da. Ez nuke egon nahi gaur Sevillan 32 gradurekin. Realaren partida dela eta 32 gradu. Jokazazu hor. Ederki Hernani albokozakea egiten, baina zigor kolpea Hernaniren kontra jokalaria beheratzeagatik. Hori adierazten du Daniel Sarrion epaileak, beraz zigor kolpea Hernaniren kontra eta markagailuraino urrundu du Fenixek defentsan, 10 metroko lerroraino. Hain justu hor badu sarean jarrita aspalditxo. Pankarta bat, berdez eta argazkiarekin. Juancho Rodríguez, taldeko arimetako bat bizitzan, Hernaniren klubaren bizitzan. Eta antxe izan dalboko sakea. Orain ezkerraldera, eskura jokatu zongi Hernani, azkar. Baloia jaso Ibon Gonzálezek eta lortu du baloia ongi jartzea, Minerrek eskuin aldera eta aurrelarien bitartez pasarazi dio Arturo Ribasen baloia jabetu Arturo Ribas. Bigarren erdia, Hernaniko bigarren erdia. Aurreratua izan dela adierazi du epaileak. Aurreratua itzin pasea. Eta ondorioz, Fenixen alde, Uzartze Bildua, beti ere, Zaragozarren, 22 metroko marran gainean. Fenixek jarriko du baloia pasabidetxoan, lehen lerrokoen arteko pasabidetxoan. Eta kontuan hartu behar da, Fenixek aurrelari indartsuak, isutsuak dituela, zaila izango du Hernani, baloi hori lapurtzea, baina saiatu behar da dago. Hori da, nagusi Zaragozarrak eta baita hirugarren lerrokoak irten ere, baloiarekin. Defentsa ona egin du Hernanik eta aurreratua, baloia aurrera hori zaio Zaragozako Fenix taldeko jokalariari. Beraz Uzartze Bildua, Hernaniren alde, hagen aurretik, hagen aurrez aurre esango genuke, 30 metrora. Aieko Miner baloiaren jabe, eta ongi sartu ezkero baloia eta irabazi ezkero.
aukera politia izan lezake Hernanik erasoaldia arduteko. Epailearen lau aginduak. Accidentes geográficos que te puedan molestar. Eskuinera zabalduta Anartze Elosegi tartekatu da. Jokaldia egin nahian. Berriro ezkerraldera, barroaldera, Xabi Garmendia baloia hartu du, orain Xabat Untzuek. Uztartze irekia, 22 metroko lerroaren parean, Anartze Elosegi eskuinera zabaldu. Eta laguntza egokia izan ezkero, berriro ezkerraldera jokatu. Agian, badakizue gaur oain emango dut 15-tekoa, baina bia nahi bizkia badirela, Untzuetarrak, bia ortokatzailea astartelaria Urzi, eta hirua Arroina, Xabat agian, horietako baten zena. Gaizki aipatu dut orain arte, baina ez da erresa, biak oso bizkia direlako. Tira, orain urrondu du Fenixek baloi hori, Hernaniren zelaira, 10 metroko lerroraino. Han gaurkoz azken aipatuko ditugu, papergintzan diharduen Garbi lantegia du laguntzaile Hernanik, eta baita Kominter ere. Hor pare horretan, iragarki azpian izango da alboko sakea, Fenixen aldekoa eta aldearekin jaurti dutela baloia adierazi dio Fenixi. Ondoren, Hernanik aukera dezake errepikatu eskasa edo Uztartze bildua. Orduan, kapitainak Uztartze bildua aukeratu du Hernaniren alde beti ere. Hogei minutos betetzear, Landare Toki Rugby zelaian. Itzala, eguraldi gozoa jokatzeko, eta zigor kolpea Hernaniren kontra Uztartze bildu horretan. Badakizue, alde zaurretik altxatzeagatik, edo lehen lerroa beratzeagatik, edo zigor kolpea izaten da. Kasu honetan, Hernaniko bigarren lerroa altxatzeagatik adierazi dio epaileak, Daniel Sarrionek, zigor kolpea. Eta gainera, aukera ona izango du Fenixek Hernaniren sego lerrotik 10 metro delako alboko sake edo eskasa. Eten alditxoa, jokoan, eta horretarako baliagarrik izaten dira jokalari pixka bat eman, zabaldu, arnaz hartu, denbora eten, eta prest jokoari ekiteko. Oraingoan aukera Fenixek du, alboko sakea hilaratzean 5 jokalari, eta Garbi hasiera batean gero hori zaio, baina azkenean baloiaren jabe egin dira aragoiarrak. Uztartze irekia, enseo lerrotik 10 metrora. Aurrelarien bitartez, baloi erori arren, atzera erori zaio, eta jarraitzen du Fenixek jokoan eskuin aldera.
hiru laurdenetako lerroren bitartez, eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Ez legezko jarduera egin du Hernaniko jokalariak, lepotik heltzeagatik. Eta horregatik zigor kolpea aukera aparta du Fenixek, albora bota eta handik berregiteko jokaldiari oso hurbil. Ezeolorotik oso hurbilera. Hori da, Zangoz, Ezeolorotik 5 metrora hor nunbait. Eta eskasaren bitartez. Hasiera eman urrengo jokaldiari. Gogoratu lehen esan dut, Fenixek gutxienik partia irabazi eta gehigarrizko puntua lortu beharko lukeela. Aukera finalerdietara sartzeko aukera eduki ahal izateko. Ea ba. Eskasa Fenixen alde, jokalari guztia, zazpina jokalari jaratzean, luzeegi, Arturo Ribas ezangoz jodu, baina kontrario batean gan jodu, eta berriro Ezego lerrotik atzealdeko esparrura baloia. Ondorioz, 20 metroko lerrotik aterako du Zangoz defensa arintzeko aukera Hernanik. Unpalasterrez jodu baloia. Atzean Abezia balori eutsi dio, uztartze ireki eragin, Anarzelosik eskuin aldera, Beñat iradi baloria jase eta beste uztartze ireki bat eragin du. Uztartze irekia berriro, eta orain Aieko Minerrek defensako ostika da, goitikakoa, baina urdinek, ikusten bezala kolore urdin argia eta iluna duela Fenixek, eta erasoan ostika da Hernaniren zelaira Ezego lerrotik 25 metrora hor nonbait. Eta Xabat utzuek jarri du baloia jokoan, alboko sakean, Minerrek eskuinera zabaldu, Beñat iradi talka egin, uztartze irekia eragin, eta antzituen 3 taldekide, pres, baloia jaso, eta erasoari ekin ahal izateko eskuine galetik, urrume aldetik. Oier Zabalbe askoa aritu da han lanean, eta jada Hernanik enditu du zelai erdia, Fenixen zelaian ari da lanean, uztartze irekia aurrerarien bitartez, orain Anarzelosek bikain sartu du. Bikain eman dio Oier Zabalbe askori baloia, metro batzuk egin, eta hemen jendea kexaka pentsatuz ez legala izan dela karga hori edo, Zaragoza egin dela, baina epaileak, sarrion epaileak, ez dute usadierazi ondorioz. Ondorioz, uztartze bildua Fenixen Ezego lerrotik 5 metrotara. Ulla suave, ¿no? Gogoratu Hernanik badula jada Ezego bat eginda, eta baita Zaragozak ere. 26. minutuan gaude, eta uztartze bildua Hernaniren alde.
Eta gainera, nahiko hurbil Ensegulerrotik, 5 metrora. Zelaia egoera egokian dago, ondo zainduta dagoelako, erranin talde asko dira lana egiten dutena, kluba aurrera eramateko. Mantenuan itzen diren talde guztiak, komunikabidean itzen talde guztiak, erranik duen Musa Gastronomia Elkartekoak ere taldeka haiek ere lana egiten dute, teknikari, jokalarik, klub osoa aritzen da egunero lanean. Orain Minerrek baloia pasabidetxo sartuko du, pensatzen da alegin egingo duela erranik eusteko hor baloia galdu gabe eta albadu bultzaka, hori ez da erresa izango Fenixek aurrelari multzo pisutsua duelako, baina bai baloia irabazi, atera, berdegunetik jaso, ez Fenix bultzaka eta gainera zigor kolpea eraginez. Esan dugu, aurrelari pisutsuak eta indartsuak dituela Fenixek. Joanekoan 9. jardunaldia jokatu zuten, talde biok, eta orduan Zaragoza irabazi zuen, Fenixek irabazi zuen, 33 eta 14. Bigarren partida zuen galdu erranik honekin, lehen zatian 15 eta 14 amaitu zen, 4-6 egin zituen Fenixek, eta 2-6 egin zituen erranik, Beñat Arizetak, eta Jokin Oleak. Ez bat eta ez bestea, ez dira gaur 15-koan ari. Beñat Arizetaren lekuan Arturo Rivas ari da, eta epaiak gaintzen du zeuden bezalaxe jokatzeko. Populari dagokienez alegia. Fenixeko argi irabazi du, erasoan eskuinaldera ostikadatxoa, baina hor zegoen zait Beñat Garmendia baloia jaso eta jokaldeari berrekiteko, baina ikus dezagun, txartel horia atera dio, Sarrion epaileak, eskuin Arroñari batzen makeri beraz, Fenix jokalari bat gutxagorekin hariko da 10 minutuz. Talka gogorregi edo blokatze gogorri egin duela adierazi du Sarrion epaileak. Eskuin Arroñari. Beraz, 28. minutuan Errani jokalari bat gehiago dela. Xabat Unzue jarri du alboko sakian baloia, irabazi ere bai Erranik. Beñat iradik ukandu azken aldian baloia, baina aitzin pasea aurrera pasea. Hernaniren alde zelai erdian, marra, esango dugu, marra erdian. Aurrera pasea, beraz. Hernani, Minerrek haieko Miner baloiaren jabe, jokaldeari berre egiteko. Sartzeko aginduak eman ditu, epaileak eta orain jakina jokalari bat gehiago zegoen Errani aurrean, baina uztartze, zigor kolpea adierazi dio uztartze horretan. Oker espanago Alfonso Infanteri.
Arroñari, Hernaniko eskuin Arroñari. Eta jokatzea erabaki dute eskuz aurrariekin. Defentsa egokia. Eta orain ezkerraldetik ziztu bizien doa Felix erasoan. Kasik 20 metroko lerroraino llegatu dira eta orain eskuin aldera mugituz. Baloia, defentsa antolatu du Hernanik. Lau bost jokalari defentsan, lerroan. Aurrelarien bitartez hautsi nahi du defensa hori Felixek eta Uztartze irekian. Uztartze erdia baloia jaso, zabaltzaileari pasa. Eta baloia hori zaio hegalari, baina ez aurrera, eta ondorioz barruan zegoela direzi du paila, baina Marrazainak alboko sakea dela adierazi du. Marrazainak alboko sakea, baina epaileak Uztartze bildoa adierazi du. Iñaki Izmendik aukeratu behar du, alboko sakea edo Uztartzea. Iker Izmendi delako kapitaina. No juegues todavía. No vamos a jugar hasta que no esté claro. Este jugador está dentro, pues acércate, tienes que estar a 2 metros, no a 15. Xabatuntzue baloiarekin. Alboko sakea Armaiaren aldetik. 6 jokalari jaratzean. Berriro jaso du baloia orpokatzaileak, baina aurreratua izan da. Ondorioz, Uztartze bildua, betire Hernani zeleian. Jokoa pixkat pausatu egin da. Uztartze bildu asko, eskazak, ziogu forpeak. Baina lehen zati amaitzeko dozenardi minutu falta direla Hernanien aldeko Uztartze bildua. Aieko Miner baloia eskuetan duela. Aurrelari biak uztartu dira. Bikain irabazi Hernani baloi hori. Eta baita baloiarekin irten ere Telmo Ibabe. Hernani biru harren erroko giltza. Aurreratua, pase baloia aurrera hori dela eta horregatik adierazi du Uztartze bildua. Sarrion epailea. Felixen alde. Lehen zatia amaitzea dela, edo amaitzeko 7-8 minutu geratzen dira, falta dira. Eta markagailoa nahiko ez du, 5 eta 10. Gizonezkoen Espainiako elite mailako azken jardunaldia, Liga Regularreko azken jardunaldia. Crouch! Boy! Set! Laugarren agindua eta Felixen aldeko jokaldia da. Baloia bikain, baina ederki lapurtu du baloia. Eta baita kontraerasoa abiarazi edo defentsa lanetatik irten, pero buru gaine lapurtutako baloiari esker. Eskuinaldean, alboan, Anartzelosegik hartu du, Iker Izmendik baloia bereganatu. Defensa egoki egin du Felixek eta baita baloia lapurtza lortu bere. Eskuinera zabaldu, Armaia aldera jokaldia, Arturo Rivas bakarri dago hor geratzeko
defensa egiteko, baina pixkanaka hurbildu dira Erraniar gehiago. Arturo Ribas gogor defensa lanetan, baina baloia Fenizentzat. Aurreratua izan da, baina abantaila direzio epaileak Erraniren alde. Eskuine galera izangoz, eta orain defensan zelaia kobratzeko Zaragozaren 10 metroko lerroan. Alboko sakea Hernaniren alde. No, comenzar el partido, porque es que espontáneos Este lo ha dicho Jokoan. Jugada del juego. Eta baliatuko dugu, azken aurreko jardunaldia Cisnerosen kontra galdu egin zuela Hernanik, 9. partida jarraian galduta. Lehen zatian 14 eta 7 aritu zen galtzen Hernani. Ligako 10. porrota izan zuen segidan. Eta azken 9 partidak jarraian galduak. Madrilen jokatuko joan den erremonte jokatuko partidua. Eta lehen esan dugu, Fenizio kontrako norgeioka lehen itzulian, 9. jardunaldian. 33 eta 14 irabazi zuela Fenizek. Orduan 2. galdua zen, 2. partida galdua zutela, nahiko ongi lehen itzulian, Hernaniarrak. Lehen zatea 15 eta 14 horitu ziren galtzen, baina lagun zegu Fenizek 2 Hernani. Gaur momentuz, bana egin dute, zegu bana. Aipatu behar dago, Hernani azken bolodan min hartute jokalari batzuk bat dituela, aurrean, Beñate Txarri horien artean. Tor Lucas ere bai, min hartuta dago, ja 5-6 partidutik gona. Aurrez Xabat Erroizenea ere aritu zen, lehen itzulean, baina Bizor baldak binduta zituela, utzi behar izan zuen, lanaz gain. Horrelari eskalmetu handiko jokalariak. Eta azkenekoetakoa, Jonander Zapiain, ia demoraldia maitutzat, lesio nahiko garri esor baldan. Eta beste jokalari bat aipatzearen Gorrotxategi ere, utzi behar izan zuen demoraldia. Eta tira. Talde batu paro ezenean jokalari aldetik. Edozein utxune abaritzen du. Hemen Hernani Fenix lanean. Beñat Garmendia sartu da, baloia jasuta, uzartzaile erdierakin, ezkerraldera abiarazi jokaldia Aieko Minerrek, berriro Urtzi ontzue gongi utzi dio, uzartzailekia. Xabi Garmendia pasea egin du, baina zuzenean albora bidali du Xabi Garmendiak. Pasea egin nahian, orain alboko sakea Fenizen alde. Fenizen alde, ea zenba jokalari dituzten. Launa jokalari hilaratzean, Beñat Eradi uztartze erdiko lanak egiten. Eta epaileak utzi egin du taldia jarraitzen. Zeki nahiko zalantzagarria izan da eskaz hori, baina epaileak agintzen du. Eta orain luze, zangoz, defensa lanetan Fenix. Aieko Minerrek jaso du, bakarrik geratu da hor, laguntza behar du.
Iker Eizmendia llegatu da, baina eutsi egin dio baloia. Ez du askatu, Aieko Minerrek, ez du lako laguntzarik izan hasiera batean, eta ondorio zigor kolpea Hernaniren kontra. Zelai erdian, hala ere. Jarraitzen du jokoak. Bitartean esango dugu, Espainiako orezko mailan, B mailan, orezko B mailan. 5. jardunaldia jokatuta, lehen postuan Getxo, 22 punturekin, 2. Alcalá, 22 punturekin, 2. postuan Bilboko Universidad, 11 punturekin, 4. Sevillako Kar, 9 punturekin, 5. Valentziako Kau 9rekin, 6. Gipuzkoa sortzen 8rekin, eta Gipuzkoa sortzenen badira azken albisteak, badirudi ez dakit berez esan daiteke ja erabakita dagoela, baina Gipuzkoa sortzenek aurten bintzat amaituzat emango bidea, eta hortik aurrera ere ez dirudi jarraitzeko asuma duenik Gipuzkoa sortzenek. 7. postu sailkapenean Soto del Real 6 punturekin, eta 8. Poblenou, Kataluniako taldea 6 punturekin. Hori Espainiako orezko B ligako esango genuke, gizonezko 3. mailako liga. Badakizue, Espainiako orezko mailako liga. Momentu sailkapenean lehen postuan Kesus eta Pinariz dago. Titulua lortzeko lehia horretan eta maila ez galtzeko Ortiziako Ampo Ortiziak 2. fasean ari da jokatzen eta lehen postuan da, beraz arriskurik ez maila galtzeko. Hori Espainiako maila nagusiko gizonezkoen orezko mailari dagokionez. Titulurako lehen postuan Kesus eta Pinariz eta maila ez galtzeko arriskurik ez Ampo Ortizia. Eta emakumezkoen maila nagusian, Espainiako maila nagusian, oraindik ez dira jokatzen hasi, 2. faseko partida, finalerritakoak, lehian hariko da Getxo, emakumezkoen maila nagusian. Hemen landaren jarraitzen dugu, Xabat Untzue, baloiarekin, alboko sakea, 5 jokalari hilaratzean, Beñatira Uzartza erdiko lanean, Iker Eizmendi 2 eskutara jaso du, eta orain defensarik ez duen ez, Uzartzelaxo horretan. 3 palometro irabazi ditu, Iker Eizmendik zulua eginda, ez zeukan defensaik. Eta bain Xabat Untzue, baloia lurrean utzi, Uzartza irekia, Aieko Miner, Xabi Garmendia Xabo, baloia eskuetan zuela, Uzartza irekia, Nartzelo segi. Eskura jokatuz txartea bilatu nahian, aurrera hori zai baloia, baina abantaila du Fenixek, amaitu da abantaila, amaitutzat eman du abantaila, eta ensegua, Fenix, Zaragoza Fenix, espero ezkenuenean. Letik, lehen zatia amaitzear dela ja 5 minutu gehiago jokoan, lehen zatiaren amaieran, alde ondixamarra hartu du Fenixek. Fenixek, gure erlojuan 45 minutua da, 5. Eta baina ikusiko dugu, ensegu transformaketan zer gertatzen dugu. Momentuz, bost eta 15 aurretik, Fenix, nahiko urrundu, albo-alboan, argitaratze horretan, 5 eta 15, ea... Bai, 5 eta 17, Fenix aurretik, eta holaxe amaitu da lehen zatia. Gogoratu, Hernani hasi da irabazten. 3. minutuan egindako enseguari esker, eta ondoren
zazpigarrenan zigor kolpez 5-3 Feniz, 9. minutuan 5-8, joko zabaltzaileen seguarekin, eta orain amaieran 5-15 gauzatzearekin 5-17. Feniz pixkanaka nagusitzen ari da jokoan, ea bigarren zatiar ligako azken jardunaldi honek ematen dio aukera Hernani aspaldiko partez, 9 partida segidan galdu ondoren, irabaztearekin amaitzen duen. Momentuz gure partetik, gero arte. Llanura. Bai, llanura. Publicidad, Emilio. Publicidad.
la asamblea de gallegos, la salida de la proposición y aprobar. Se ha dado cuenta que no tiene la parte fundamental de la española de San Si estés en la asamblea y luego depende de la gente que vaya a la asamblea, votan los que van a la asamblea. Ya sabían, eso no compraron, ya sabían. Galicia ponga eso, que lo aplica, no tiene nada, es que no tiene ni regional, no tiene regional, quedan dos o tres equipos. Delegado federativo. Delegado federativo. Ahora sabéis, ¿verdad? Mándame otra vez el enlace de la nación. Sí. Quiero decirte que no me vale el enlace que me mandaste la semana pasada. Bueno, Está Alfonso ya camiseta cancelada. hemen gaituze berriro. Arratsaldeon landare toki horri zelaitik.